jaun-andreak, agintariak, hezkuntza komunitateak, ikastolakideak, herritarrak, ongi etorri guztioi. 8 urte pasa dira Lautade ikastolako abentura hasi zenetik, dagoeneko 8. Hainbat urte dira bai, guraso talde batek, irakasle taldearekin batera, ikastola sortzeari ekin geniola, familia handi bat osatzeraino, gure seme-alaben kalitatezko hezkuntzaren bila joan baikara elkarrekin, ikastolen elkartearen markoan kokatuta. Hezkuntza eta hizkuntza lotu ditugu, euskara eta kultura, gurreriaren alde eginez. Euskal Herriko edozein txoko, tatik etorri bazara. Goizeko 12etan daude poteoan, zerbeza zagardoa dena eran ta eran, ikusi beharko dira gaueko 12etan, gaueko 12etan. Let's